eskolara gote ginen, 6 urte egin zenien, urrengo aztien eskolara. 6 urtez, gote ginen eskolara zandokera. Ez da ebestek, Franko, eta guztuzkoen kara zoldak anteta genuenan. Eskola publikoa zandoke, ez da ebestek, monjak. Da gero, nazionalekoa di San Roque honek esan da. Gero hartu Piñeuen las monjas de la caridad. Piñeuen, hori, nine horretxera Hortxean ziren, ez da? Bai, oin horretxien horre eskolak egozen leku inoen dago Zumelegi da, subnormalak. Ze eskola lehen, bai xixilik, maixuak esaten da bena. Da berrogei lagun. Zerren bezeta bat egin badikoetan, eldixera, dotrinia eta hilatik urte ningol dutiko batek eta, a casa! Da etxera eta. Arratzaletan emotozkuena da, zan, hori ez da itxen noin, josten erotik ez. Zezelan, neska bakarri ginen. Horbetia, marixen dia, horbetia, etxin lagundu. Ze, nik beuk animarizia ginuko ezen. No sé, egunero, amai laguntzen, bai pentsua eruten, ero ekarten, ero... Olgetan be, bai, txirikilean da. Primera, kaminoen da, kaminoen duen etxian, kotxe asko behar duen da. Kalien erderaz. Beti euskaraz etxan. Baina kalien? Kalien erderaz. Kalien eta eskolan dan erderaz. Eskolan erderaz. Oin, txien eta etxeko arteokin da euskaraz. Guk euskaraz, nire betxin beti euskaraz. Ni baino sartxua gozabata, baina zuei euskaraz etxe zuen nahi burla bebai, kalien. A ber, euskaraz etxe bana kalien zan, como esatea moduen miak aldean az esan. Pero esan digun niruro bitik aurrera hemen bertako bakarrik ginen da, dendetan da dana ba euskaraz, baina gero emigrazioa ez izan etorpen. Da hor ondino euskaria geixo baldu zen. Zedukauak gaielako, etorten basan bat euskarak zagizenean erderaz egin. Segidu barik euskaraz eitzen, ikizi deixen, geuko egin erderaz. Oin jo nintzen da gehiago. Baina euskaraz asko egin da, asko. Gure dadekoak gure artien ezain beste, bueno, nire dadekoak. Da, ume txikixak ja plazan ikusten duzuz. Ume txikixak da euskaraz. Da gainera ez bakarrik ja aitzak eta amak eskualduna daukenak, danak. Gure artien euroko. Umeen artien ja eitzen da, hor ja 20 urtetik bera ja gainera danak egiten da euskara, 20 urte zaut igual gehiago zelek, euren artien dana euskaraz eitzen da, baina ez da gure euskaria. Gure haitxu eitzen da dana. Da gure moruen itxoskue berba, baina euren artien ez da eitzen da berba, beste nebarrebak. Eitzen dabe euren artien berba, eta egun baten ez dakit batek ezauztan zeo zer da kundu asko eta beste izan da. Ama ez dakizu bizkaia zen bitzazula berba. Da euren artien ikastolako enpresetan, taller asko guen hemen. Dizinua, zerrajerizia, laminazioa, da gero zerrak eta bebai eta albaringeria bebai baina gutxi, baina geixen natuan fabrikak. Lau asko itxi biek. Lehen lepe zamurra gozan, etorri eta bihar bat guztago ez beste tallarrera eta jazta. Bebai horan tallarretan eta bestela Kampora. Kampora dago bastante gente. Azteak dago lekura. Tarentik dago baina gehiago guten iten dabe. Beste gazterixek ez dago hemen pixka gora bera. Pero eta marrute pasotan txina duz. Horken tritentia da biharrin, bertako bezio zerragongo da, baina dana da kanpokoa. Dana da kanpokoa. Zentrala bertan dago, baina elorri xoko esema jente dago. Konta egun, da hor milaka da biharrin. Nire gazte erroan Durangora bakatu ginen. Gramolia, plazan da, Gramolan dantzan. Hasi, etxezan da, maitu berdi. Eskatu da, amabe urtaz. Zerretxeko eta gineakara. Baina ondino eskola sabiz eta ikizin nire dantzan. Gamalia da maitu hartu gainek eta etxe. Hori bai, plazan aire libreen. Nire sasoien ja orkestatxo bat beba eguan, da bandi ebe bai. Neskakin eta mutilak dantzi eskatu eta orantxe. Baina bestela no zerteko Durangora bat. Durango zine, hemen beba eguan zine txiki bat, baina oso txikisa zan,
eta trenak inuken orduen, bueno, lehen eta behin egunez gutxi. Eta elorrizion gehatu oso gutxi, bai. Alde itzen dabe. Da hori erromerixaik eta ez dau. Jai mati pintxe dabe, errekakalia. Da hor duentxe orkesta batero pintxe ona erosatatzu da entzete pintxen dabe eta baina gaua. Setiembre, lehenengo domekia. Beti lehenengo domekia. Izete zan gana ferixia eta hortik dator. Ferixan hasikoa. Ze bestelan herriko santua Juli zuen da. Ferixia barriztu inda. Oindala 20 bat urteero. Proba bete ziren, ez da zesasotan? Bai, aztezan zapatuen, etxapegu dago eri, erromerixiak eta horan, gu gaztia ginen, Oin ja, berrito ferixia dau, gazterixiak formetan dago grupuak eta gauzak eta ja beste movimentu bat dago, baina esaso baten. Bai, fizeta gazta. Joen, danera. Durango, Badiano, Elgeta, danera. Jos, bai, amenta hor nasko beti. Egisa da. Baina lehen nau, nire guztot ezautu bain beste, baina zuk igual, bai, bokari jotxua etxetik eruen, dan tragua, jo. Llevaban de casa, porque era caro. Había taberna, había bares... Kalekuak eta bezarekuak itzi, bezarekuak Ferixia egun da, Baina, hormen horrekoa Tanger, hori betiko izen da. Daia Jakoa, itxitxa dau, kotxerona reno bauta, baina hori behan txinegua da. Jarazu be bai, zesterona. Gozaren hori reno bauta dauz. Baina horrek dia, por ejemplo, Tanger, ontxitxi bidabe, baina hori dator, ni bizi guztien esautu dut hori, Tanger. A ber, gizona zero joan eskero, ero no bizuaz joan eskero, bai. Baina neska bakarrik, bermu bat hartzen eta... Zan joten ez. Beixan osokotan da, dantzaren motileak ja, motileak amistaria desentetxo badauke, Venga, kopitxa izan pastela jaten, invita eurek eta joen da jarri eta jan pastela gero da. Baina, ondo moduen aperitiboa eta hori hasi izan, años 60. Egoa zen nena, baina danetik. Ego pan Bilboa eta jote ginen dentutara uste. Bintzal moten den dotorek eta Bilboa. Bai, nire. Gongo diztiana erropak eta hemen, txezien mostrarios elegidu eta gero revistetatik gozi du eta gero josliak eguezen. Eta dendak eguezen drogerixak eta ferreterixak solo drogeria bat, bi. Santiago eta Evangelina, vamos. Sagastizabal? Sagastizabal, legeikoan ferreterixia eta azukaria eta frutia eta danetik. Eta pentsua eta danetik. Horreko bebai. Horreko indauka... Danetik, horrek. Horreko frutia ez dauka. Gipula batero bierbozu badauka, baina hor lan frutia, ez baina bestelan. Gitz bat bierbozu fotokopizia, arazie. Sokia erropia segitzeko eta bierbozu landarak eroseo zer eta untziziak eta dana, hori dau danetik. Eta gero bestelan, hoxe, danetik. Tribulinera joten zinien, desde el último botón hasta el kilo de azúcar. Dakazu eroski, que te come todo. Eta gero badauz fruterixa batzu. Da fruterixa dauke, hoxe, txakuterixia, bat eta hoxe. Da gero hori ezaguna. Da gero ja bestelan, ez, drogeria, perfumeria, badauz. Bai humiendako eta nausixendako bebai. Ez da buena da, lehenko moduen telak eta hori ez da. Zapaterixia bebadauz, lehen bebai, hori bebai, lehen be... Bueno, Romana zapaterixia eukan, pero tenía mercería también. Tenías allí el último sujetador que te hacía falta. Berriz beti geratu da... Gara ez da betxulo hasi. Baina gainera berriz beti... Baina berriz utxe bebai eta orduan bebai. Urrien da, baina aparte. Ez da gitxe, kombinazio sekula ez talako egon. Urrien da, kilometroak die berdinak, Mondragon, Durango, berriz. Elgeta, dana dian zerakoek. Sin embargo, Calgeta sí, Mondragón, baina berriz, no, beti txerta. Txikimoko.
Durangoko parkatu, baina Durangoko beti zen diet chulitos. Por encima del hombro. Ay, Durangoko tragedia. Ez bestela, Durangoko bizkata txulotxua, de kapi. Durango, en euskeraz, era una bajeza. Santo Valentin Berritxoa. Gero holan nombra bat, goiko etxea, bai hori trena, hori belorseko. Ese no es muy querido, por aquí, pero era de aquí. Hoy va Galbanza, da elorsekoa. Inigo Agirre eta diputatu bizan dut elorsekoa die pujana eta hori baina ontxe, hori politiko egin nabile. Bueno, baina nahi garte guru da, una presentadora de televisión. La pelota lixepa, bai, Azkarate, Alvarez, Jarazu. Ez que lehen pelotia hemen garantzizua esan. Gero galdu izan da baina esalek ebarri doin elorxoko bat dabil, bastante politxo, zelan da Larrinaga. Hemen etorren asko lehen nago esatezena beraneante. Beraneante asko, hemen eguan nik ez dut zautu, baina entzun da itxa, con el agua sulfurosa, había balneario. Y hemen hain fabrikia da nabe balneario esan. Porque elorxo daga agua sulfurosa osko, azpizena agua sulfurosa piloa dago hemen. Baina gero hori hasi izan galtzen, fabrikasek hasi ziren. Eta gero da palazioak hemen elorxontak asuz asko. Garrantzitzuena esatatzuena da, zelan daketine el cañón y todo ahí. Lehen donterio osan oin da kanpokalea. Aldatu indabe. Ze lehen nago izan. Zeran kanpoen geratzen zen, erritzik kanpoa, kanpokalea. Oin bai etortzen da, bastante gente. Hemen palazio eta gero arginetako tumba, bai dauz, dinue, del siglo, ese siglo da, han dauz enterrota zerekuak de los tiempos de manos. Da oso originalak ez dauz hankanpuen, barruen dauz bi ero eta bestiek eroen da dauz. Baina oso horra asko, jente asko etortzen da. Niretzako da palazioek eta lixa. Iturri hemen inda ontxe, baina doa lixa. Errebon bideoak hemen. Ez akordago zein gandaz izena, ez eminiko eta. Errebon bideoak deia hemen oso karakterik. Errebon bideoz. Oktubrien, lehenengo donekan, egin da prozesinua. Da jazten die lehen neukun moduen como la guerra de Lepanto, txapela, zera, eta salbiak itotzea maberginei. La tradición ziur ez dakixe, pero se cree que era que cuando estaba la procesión de la Virgen, que estaban haciendo, aparecieron que vinieron de la guerra de Lepanto y tiraron tiros por ahí en Mandorro. Baina hori ez da ziur. Oinoi urtero, primer domingo de octubre. Osea, guztetan tirua bat da ditu. Herri guztien, bai. Txantxibiri, txandian, Elorrioko kalian, Amalau atzo trompeta joten, zazpiaztoren gandian. Txiki txikia, katzuatze berriz kristona, zela demontrez konpontze ziren, zazpiaztoren gandian. Baina, elorriokua da. Elorriokua da.